Begian gora, burua galtzen dut maiz. Herriko kaleetan, sarritan, galdu izan naiz. Nork bereizi zituen kultura, lurra, sua eta ura, gizakion arteko lotura, ere ez alda natura. Aldapan gora, pausorik pauso. Aldapan behera, auzorik auzo. Gaztainondo eta pago. Eskultura arraro. Kaleak edo mendiak. Zerk galtzen gaitu gehiago? Berriro galduta gabiltza. Hau da hau marka. Ezin da ulertu, aurrean daukagun mapa. Euskaldun peto-peto bai, baina ardigalduen pare. Nahiago dut ibili hala ere, norabiderik gabe.